Jaun txita gurgarri horrek erakutsi dizadala non ipentzen duen beba Coca-Cola. Besterik ez jok ezako. Osea, iruditzen zait, jaun txita gurgarri eta katedratiko asko hemen koroatu dela oraingo honetan. Eta problematariko bat hau erabakitzeko da, hainbeste jautxin agurgarri zein lekutan geratuko den, honek benetakoa direla frogatzen da neurean, eta nik uste dut laster frogatuko dela.